Kaixo, ni Mikel Arizkorreta naiz, 21 urte ditut eta Legazpiarra naiz. Eta, esatean ator aurtengo denboraldi berrin saioa izango naizela. Eta, pixkat zuek ezautzeko ni txikitatik egon naiz musikai lotuta. Nire ingurun beti ondie bertsolaritza, euskal dantza eta musika, saxofoia jotzen dut. Eta, gerorare konturatu nintzen abestea gustatzen zitzaidala, orduan aitzaki horrekin ukelelea eta gitarra jotzen hasi nintzen. Ez ditutola super ondo jotzen, baina moldatzen naiz. Eta, duela ja 4 urte edo eukin un aukera parte hartzeko interpretazio munduko proiektu baten. Bertan pare bat denboralditan egon nintzen aktore bezala lanen. Eta orduan bi aldiz pentsatu gabe erabaki nun interpretazio mundu honta sartzea. Eta orduan oain akademi baten nabil, interpretazio ikasten. Baina, ez naiz bakarrik interpretazio mundu nibiltzen. Hortaz aparte erizaintza gradua egiten dut Donostiko fakultaten. Ontxe bukatu berri 3. urtea. Eta hori, pixkat saiatzen naiz mundu kaldik eta ondoen bideratzen. Eta hori, pixkat interpretazioa bueltatuz, aurten suertatu zen guazeneko kastina, eta probatzea erabaki nun. Bideoa bialdu nun, hortik bigarren fase batea iritsi nintzen, non kastina presentzialiten zen, zuzendariakin. Eta azkeneko fasea Nerea Elizalde aktoreakin ninun. Oso neska jatorra, bakizu, zuek nik baino hobeto ezautuko ez ziur. Eta oso erosoa izan zen, oso gustua nintzen berekin. Gaina, nire iritziz oso ondo egiten du bere lana, profesional ona da, eta hoxe oso erreza izan zen berekin lanitea. Eta hori, oain hauzu izaten saioa izango naizela, eta ez dizuet asko aurreatu nahi, baina bai dela pertsonaia bat, pandemia egoera eta oinarritzat hartuz, hainbat pertsonak bizuten egoera baten isla izango da udalekutan, eta ez dizuek gehiago aurreratuko, beraz, badakizue, ezautu nahi badezue, eta bide batez, ni neue pixkate ezautu nahi banauzue, badakizue, ezin dezue hurrengo denboraldia galdu, eta bertan ikusiko dugu elkar. Ale, aioko harria.